Bai. Bai, bai. Bai, bai, bai. Bai, bai, hor. Bai, bai. Bai. Orain jarriko. Beste eskukoa hartzen dugu Gaspare. Bai, bai, bai. Bai, bai. Eskatzen badizute horrezea. Ja, baino. Norbait galdetzen badu, norbaitek galdetzen badu. Baina olatzek esan behar du baiet, eta printzipioz ezin da... Gero maia hau zer izki gelitzen da, hola. No entra nada. Bate erosoa ez da. Bate. Bai, bai, bai. Altua hau igual, ez? Bai, bai. Bai, bai. Espérate, esto hay que pedir otra cosa. Oso gizki. Es que espedienteak ere ez dira kabitzen maian. Osea... Behar dudana igual. O erabiltzen dudana o... Gero ez da norko botoa. Esan moduz, no? Zure bai askapiko. Bai, bueno, mezean ben etortzeka bisitatzen. Bai, baina bez askotan, Bai, bueno. Ja, ondo bizizia. Jose Luis jai hartu Bai, dugu. astean da, bai. Urrengo astean tokatzen zailari. Ondo. Ni oporretan egon. Zuko porre torren astean, bueno. Bai, bai. Bai. Zemuz dugun hauek ondo. Bai, ondo. Bai, ezin gau behar kejatu. Bai, bai. Ondo, zure bai. Bai, ondo. Bai, bueno, postel naiz.
Ez. Geratzen zen, bidaliz zuen jakinazpen bat, esan epea pasatu da, edo zer? Akzioak erosteko, ez? Ez dit ez errebidali nire Jonek. Egiten zutean, baina, bueno. Arratsaldeon, Nuria Karbonel zinegotzia kanpoan da, ez da gaur osoko bilkuran izango, Ibai Iriarte, aita izan da, zorionak luzatuko dizkiogu, hemendik gudenon partez. Osoko bilkura hasi aurretik, badaukagu Tolosa Lotzeneko Administrazio Kontseilua, beraz, horri ekingo diogu, Karmelena izunean. Bai, hasieran Tolosa Lotzeneko Administrazio Kontseilua eratutzat gelditzen da. Orduan, da Egalur enpresak eraikitako lokala Berazubin, Tolosa Lotzeni zeditu egin dio eta presidentea, Administrazio Kontseiluko presidentea, fakultatu egiten da, berak zesi hori aurrera eramateko eta dokumentu, behar ditun dokumentu guztik sinatzeko. Ados daudenak, beraz onartuta gelditzen da eta lehendakariari fakultatu egiten zaio, zesio aurrera eramateko. Orain osoko bilkurarekin hasiko gera. Bilkura hasi aurretik ohar txiki bat, gaur Manu Azkarateren atxiloketaren ondorioz adierazpen bat badago pleno osoko bilkura honetako gai zerrendan. Hemen lagunak senitartekoak etorri dira osoko bilkurara, orduan beraiei begirunez osoko bilkuraren lehenengo puntuan gai hau aztertuko dugu, Karmele? Bai, mozioa EAJ-PNVk eta EH Bilduk aurkeztu du eta honela dio. Manu Azkaraten atxiloketaren aurrean ondorengoa adierazi nahi dugu. Elkarrizketa, akordio eta bizikidetza sustatzeko garaiak dira hauek. Zentzu horretan, agente politikoek eta sozialek bizikidetza eta bakearen aldeko espazioak sendotzeko aldera lan egin dezaten eskatzen dugu.
Badira 5 urte, etak bere behin betiko su-etena adierazi zuela, baina Espainiar zein Frantziar estatuek konponbiderako aurrera pausoak eman baino iraganeko politika eta jarreretan lan egiten dihardute. Bake eta normalizazio politikoa lagundu beharrean prozesua oztopatzen ari dira. Zentzu horretan, lege antiterroristen baitako inkomunikazioa eta mota horretako neurriek ez dute laguntzen herri honen etorkizun baketsu, normalizatu eta demokratikoa gauzatzen. Jasarpen, bortxa edota edozein eskubidearen urraketen aurka agertzen gara. Horregatik, legezko tresna guztiak erabiltzea eskatzen dugu Manu ahalik eta bizkorren gerturatua eta etxeratua izan dadin. Manuren sendiari elkartasuna adierazi nahi diogu. Agian alderdien arteko buelta egin aurretik badakit senitartekoak zerbait esateko asmoa badutela. Bueno, Gabón de Noy. Ante todo quiero agradecer a Olatz todas las facilidades que ha dado la familia Azcárate para que este pleno se lleve de esta manera y a todos los concejales que están aquí presentes y a todas, pues por haber consensuado una moción que entendemos que se adecúa a los tiempos que estamos viviendo. Creo que es una apuesta valiente que tiene como referencia un marco jurídico basado en la ley y en los derechos humanos y pensamos que es un camino y un ejemplo a seguir pues para otras iniciativas. Queríamos comentar un par de cosas que creo que son importantes, ¿no? Primero, el tratamiento que los medios de comunicación han dado a la atención de Manu. Y queríamos puntualizar un par de cosas. El Mundo y Europa Press publican una información en la cual dicen que Manu pues engañó a Manuela Carmena, ¿no? Manu, cuando tenía 12 años, pues fue diagnosticado de cavernomatosis portal y varices esofágicas, ¿no? Eso es un hecho que está acreditado pues, por informes de Osakidecha, por informes del Hospital de Bayona y es más, por informes de las propias instituciones penitenciarias. Hay médicos de prisiones, ¿no?, que echan por tierra pues, toda esta digamos, manipulación mediática made in el mundo, ¿no? Las piernas de Manu pues, son un ejemplo claro, ¿no?, de los síntomas visibles de su enfermedad, ¿no? Entonces nos ha dado mucha rabia, ¿no?, que haciendo política pues, para atacar a Manuela Carmena utilicen como excusa pues, una enfermedad que está constatada y diagnosticada pues, por médicos del Estado español, del Estado francés y de las prisiones. Hay otro tema que creemos que es importante que se sepa aquí. Mucha gente pues, se pregunta por qué se fue Manu y no entiende pues, las causas de su vida, ¿no? El miedo es un factor humano, o sea, todos pasamos miedo. El miedo de Manu nace en una tarde de otoño del año 83 en Bayona, cuando se despide de José y José para no verlos nunca más. Ese miedo se sigue alimentando pues, cuando es detenido y pasa por Inchaurrondo y sufre torturas. O sea, todo el mundo creo que aquí conoce a Rodríguez Galindo y todo lo que pasó allí. Ese miedo sigue creciendo cuando Manu ingresa con su enfermedad en prisiones y en la cárcel de Sevilla 2 pues, sufre una hemorragia interna asociada a su enfermedad. Manu es sacado de prisión de malas maneras y en el hospital de Virgen de Rocío es esposado en una camilla mientras se desangra, ¿no? Y mientras 5 policías lo custodian riéndose de él, ante la pasividad de muchos enfermeros. Al final llegó un médico que ejerció de su profesión y salvó la situación. Manu, cuando sale de prisión, pues hace una vida normal, ¿no? Pero ese miedo sigue latente, sigue siempre en el subconsciente de Manu. Y cuando está en Tolosa haciendo vida normal, empieza a sufrir acoso policial, en concreto de Guardia Civil. Cuando Manu va a su casa tranquilamente, pues un control, 2 controles. El último control de Manu fue de película, ¿no? Un control según el protocolo no implica que te saquen del coche y te tengan 40 minutos contra la pared, mientras te apuntan con SEDMED. Eso no sigue ningún guión establecido en ningún manual de policía. Al final, ¿qué es lo que pasa? Lo que se llama en psicología efecto victimógeno de retorno. Cuando un nuevo estímulo recuerda a la vivencia pasada, el miedo otra vez aflora.
y Manu lo pasó muy mal, ¿no? Y ante el miedo, ¿no?, a acciones que ya había sufrido y ya había vivido otra gente, como José y José, pues Manu decide irse a Iparralde. Allí llega a Siburu, donde hace vida normal. Manu en Siburu no se esconde de nadie, hace vida normal, trabaja en una Icastola, en el servicio de comedor, imparte clases en AEK en Don Ivane, haciendo una vida totalmente normal. O sea, no tiene ninguna vinculación con ninguna actividad, como dice el mundo. El mundo pues lo acusa de formar parte de ETA, cosa incierta, igual que lo acusa pues de haber hecho cosas que nunca ha hecho, ¿no? A Manu le han imputado acciones por las cuales nunca ha sido ni imputado ni condenado. Y en Iparralde es una vida totalmente normal. Cuando se agotan todos los recursos legales de su extradición, pues Manu da el salto, ¿no? Y decide irse a Marsella al final. En Marsella hace también una vida totalmente normal. Las únicas pruebas de cargo que la policía judicial francesa tiene contra Manu es tener en el frigorífico de su casa 1.200 euros. Y según el comisario que lo interrogó, eso indica pues pertenecer a ETA. Pues nadie entiende eso, ¿no? También lo acusan de ser de ETA por decir que es de Euskal Herria. Y le dicen, no, es que usted ha dicho Gora Euskal Herria. Y también lo acusan de votar o a Bildu o a Podemos. Esas son las pruebas de cargo que esgrime lo que es la policía judicial francesa. Entonces, en base, digamos, a todos los puestos, pues creemos que hay elementos objetivos, más que objetivos, una vida totalmente normal, fuera de cualquier relación con actividad relacionada con ETA. Su único delito es ser militante vasco independentista. Pues entendemos que esos factores, ¿no?, aparte de la no existencia de un estado de peligrosidad que dice el Código Penal y de una enfermedad que está tipificado como muy grave, pues hace a Manu susceptible pues, de acogerse a lo que dice la ley. O sea, lo único que pedimos es que se aplique la ley, ¿no? No pedimos otra cosa. Para acabar, ¿no?, pues quiero tener un recuerdo, ¿no?, un recuerdo especial, un recuerdo pues en nombre, digamos, de toda la familia, ¿no? Y recuerdos para José Ramón López de Avechuco, para Yagoba Cogo, Ivón Iparaguirre, Aichor Gogorza, Jesús María Martín, Iñaki Echeverría, Gorka Fraile, Garikoiz Arruarte, Ivón Fernández, Josecho Ariscuren y Joseba Borde. Son presos que sufren enfermedades muy graves, que van desde un cáncer de colon hasta la esclerosis múltiple. Entonces, para ellos, en nombre de la familia nuestra y para todas sus familias, pues desde aquí pues nuestro abrazo más sincero y nuestro apoyo y solidaridad. Y quiere hablar Maitane, la compañera de Manu. Gabon. Bueno, senideoi biziarazten dizkiguten egoeren adibide zehatz bat kontatuko dizu. Bueno, pasaden igandean, hontan, Manu Azkarataren bi senide, Soto del Realeko kartzelara joan ginen. Gaixotasun larria duen gure senide Manu ikusteko, maite dugulako. 250 kilometro goizean Madrilera eta beste 250 arratsaldean itzultzeko. Joan etorri bidean, 500 kilometro inguru belainoan sartuta egin genituen. Ford Fiesta batean, errepideak berezkoak dituen arrisku gehiago erantziz. Ta neri, etzidaten ikusten ere utzi Manu. Erreza da kontatzea. Egitea beste gauza bada. Eta hau konta dezaket, urrengoa ez dakit. Eta aterazuek kontuak. Azken urteotan, preso asko kalera irten dira beren zigorra bete ostean. Asko ez bezala. Eta euskal preso kopurua gutxitu bada ere, kartzela kopurua bere horretan mantentzen dute. Senideongan dituen ondorioak larriagotuz. Senideok milaka kilometrotako bidai arriskutsuak eta bakarka egiten ditugu, astero, asteburuero eta urteetan. Egoera inhumanoa da. Inpernua, jasangaitza, krudela eta giza eskubideen kontrakoa. Hala ibiltzen gara, errepidetan noiz akzidente bat izango beldurrez. Nekatuta, impotentziaz eta malkoz. Eta gero eta okerrago goaz. Modu zitalean, gure maitasunean ematen diguten min. Eta nahita egiten dute. Eta ez gutxi gainea. Bide batez,
hemen biltzen zareten partidukidei eskatzen dizuet arren, preso gaixoak etxeratzeko eta sakabanaketarekin bukatzeko egin behar diren guztiak eta bi egiteko. Bere garaian, dispertsioa gauza zedien emandako pauso irmo eta dudik gabeak, orain irmotasun berberarekin beste alderako norantzak urratsak eman ditzazuen eskatzen dizuet. Dispertsioaren amaiera gauzatuz eta senideon sufrimenduari bukaera emanez. Honela bizitzea, latza eta bidegabea dela, bihotza duen edo nork uler dezake. Bidezkoa eta justiziazkoa da arazonekin ja behingoz bukatzea. Minduta gaude legeaz eta giza eskubidez hitz egiten entzuteaz. Hitzek bakarrik ez digute balio. Legeak eta giza eskubideak mesedez bete, garaia da. Eta pentsatu, zuek edo zutako bakoitzak egin beharko bazenituzte bidai horiek. Eskerrik asko. Bueno, nik azkenik eskerrak nituzkeman familian izenen, mozioa onartzeagatik eta aipatu oraindik lanen jarraitu behar dela denok. Igual da, hasta. Bueno, gracias, mila esker denoi, badakit gainera egoera jakin hauetan horrela hitzeitea senitartekoen aldetik ez dela erreza izaten, beraz, mila esker zuen hitzengatik. Orain ronda bat egingo dugu, alderdi bakoitzak bere iritziak eman ditzan. Cristian? Bueno, gabon guztioi eta mila esker etortzagatik. Guk bizikidetza, bakea, presoen gerturatzea, normalizazio politikoa eta giza eskubideen errespetuaren alde gaude, eta eskubide hauen urraketaren aurka posizionatzen gara. Eta horregatik mozioari atxikitzen digu. Bai, gabon. Orain 5 urte etak behin betirako suetena eta armak ustea erabaki zuenean bake eta normalizaziorako urrats handia eman zela begi bistakoa da. Urte guzti hauetan euskal gizarteak eragile sozial eta politikoek ahalegin handiak egin dituzte elkarrizketa, akordioa eta bizikidetza sustatzeko. Garai berriak dira, gartzelak ustu eta kaleak betetzeko garaiak dira. Kaleak bete elkarlanerako, parte hartze sozial eta politikorako, herrigintzarako, askatasunean libre jarduteko. Aldarri hau nagusi da Euskal Herriko bazter guztietan. Baina Espainia eta Frantses estatuek beldur dira Euskal Herrian sortzen ari den garai berri honetaz. Ez dute Euskal gizartea aurrera begira ikusi nahi. Nahiago dute iraganari loturik edukitzea. Eta horretan presoen gaineko mendekua dute herria gatibu hartzeko bitartekoa. Presoen urrutiratzea, sakabanek eta preso gaixoen min erantsia, senideen aurkako zigorra, orain 5 urte bezain bortitza eta edo gogorragoa da egun. Bi estatuen jarrera giza eskubideen erabateko urraketa eta presoek legez onartuak dituzten eskubideen urraketak eragiten ditu. Onartezina da giza ikuspegi eta ikuspegi politikotik egoerak aldaketari gabe jarraitzea. Estatuen arrokeriak eta impunitateak ez du neurririk. Bi estatuen artean Manu Azkarateri egindakoa mendeku gerra honen barruan sartzen da. Basatikeriaz atxilotu, gartzelatu eta espainiareatu, familia eta gertukoengan ziurgabetasuna eta mina eragin eta kartzelak bete. Manu euskal presoa da, preso gaixoa da eta kalean beharko luke, sano eta libre bizitzeko. Manuren kasua beste askoren artean injustua da. Mina eragiteko espetxeratzea da maltzurra mendeku nahia. Jakin badakite preso guzti hauen atzean gizarte oso bat dagoela kalean aktibo dagoen gizartea. Gaur Tolosan usurbilen egunero kartzeletan presoak kaleratzen neurriak aztertzen edo urtarrilaren 14ean Bilbon kalera aterako den gizartea. Hartzen adiriren mendeku neurru guzti hauekin gizarteari mina edatzeko helburua dago. Baina ez dugu etxiko eta ez dute lortuko. Badakigu gizartea sendoago eta elkartuago dagoen neurrian zailago izango zaiela bere horretan jarraitzea. Espetxe politika aldatzea, presoa gerturatzea eta etxeratzea bakebidean urrats bat gehiago izan behar du.
Gaur ozenki hemendik esan nahi dugu Tolosako herria ordezkatzen duten indarren gehiengo zabal batek Manuren gerturatzea eta etxeratzea eskatzen duela, eta bide hau aurrerantzean ere bidea hildo honetan sakontzeko. EH Bilduri dagokionean ozen esan nahi dugu gizartearen gehiengo zabalak lotzen ahaleginduko garela aurrerantzean ere gaur egun urratuak diren eskubideak salatzeko eta preso gaixoak lehenengo eta beste guztiak etxeratzea lortu arte. Dei egiten diegu herritar guztiei eta eragilei elkarrizketa, akordio, bizikidetza eta normalizazioa lortzeko bidean presoen gerturatzea eta etxeratzea erdigunean jar dezagun. Eta hau izan dadila mozo hau lehen urratsa. Mila esker, Peio. Bueno, adierazpen hau EAJ eta EH Bildure alderdien artean adostutako adierazpen bada, eta guk alde egingo dugu, eta pixkat argituko ditut arrazoiak, ezta? Herri administrazio bezala, giza eskubideak babesteko konpromisoa eta erantzunkizuna izan badugulako. Askotan hitz egiten da, politikaz hitz egiten danean, politikak dituen bere oinarrian dituen balioa ez? Nik neuk ere horretarako joera handia izaten dut. Eta gaur ozen esan nahi dugu, giza eskubide guztiak errespetatuak izatea dela lehenengo giza balioa. Inolako bazterkeriari gabe, inolako helburu politiko edota sozialak ez duela justifikatzen, ez giza eskubide urreketa, ez da indarkeriaren erabilera bidegabea ere. Botere publikoen betebeharra da, giza eskubideen urraketen biktimen eskubideak errespetatzea, babestea eta gauzatzea. Datorren tokitik etorrita ere indarkeri hori, pairatzen duenak pairatuta ere indarkeri hori. Tolosako udalak badu konpromisoa hartuta memoriaren berreskurapenarekin. Iragan luze eta motzean herri honetan gertatutakoarekin. Indarkeri eta giza eskubideen urraketekin zerikusia duten pasadizo guztiekin eta helburu jakin batekin hori guztia, inoiz berriro gertatu ez dadin. Etaren indarkeriari gabeko gizarte batean bizi gara orain, egoera beraz asko aldatu da. Giza eskubideen bortxaketen ondorioak larriak izan dira eta iraganak pisu handia du bai gaur egungo egoeran eta izango du baita ere etorkizunean. Eta gaur egun bakea, bizikidetza eta normalizazioa dira lantzen diren gaiak. Eta bizikidetza hori egoki gauzatzeko pausoak gelditzen dira oraindik emateko. Eta pauso horiek eman ahal izateko salbuespenezko legeak derogatu beharko lirateke. Printzipio legal eta humanitarioetan oinarrituz, normaltasun penal eta penitentziarioa berreskuratu beharko litzateke, eta era berean, etaren armagabetze eta desagertze prozesua gauzatzeko baldintzak bilatu. Gainera, aste honetan bertan, presoei espetxe onurak lortzea eta legezko bidetatik gizarteratzeko gaia mahai gaineratuko duela aipatu du Euskal Herriko preso politikoen kolektiboak. Inguru mari honetan eta aipatutako arrazoi guzti horiengatik baiezkoa emango diogu adierazpenari. Beraz, beste inorrek ezer ez badu esan nahi behintzat, bozkatzera pasako ginake. Ados daudenak, onartuta gelditzen da. Hurrengo puntua, azaroaren akta onartzea. Denak ados, onartuta gelditzen da. Hurrengo puntua, dekretuen berri ematea, azaroaren dekretuen berri ematea. Jakinaren gainean gelditzen da plenoa, beraz. Hirugarrengo puntua,
batzarra egin behar da, tolargiko batzarra, udal batza osatu behar du tolargi batzar orokor bezala, eta gai hau tratatzeko. Bueno, dakizuten bezala, 2007an sinatu zen arrendamiento finantziero bat, zeren tolargik energia elektrikoa distribuitzeko behar zituen instalazioak, eta orduan udala zan jabea. Beraz, arrendamentu finantziero bat egin zen, eta horrela tolargik erabiltzen zituen, behar zituen instalazioak. Egoin, amortizatuta gelditu da, eta kontratu horretan zegoen erosteko eskubidea gauzatzeko aukera. Beraz, orain erabili egiten da erosteko aukera hori gauzatzea. Zeren, hemendik aurrera gaina eskatzen da tolargi izatea jabea instalazio horiena. Bere momentuan, instalazio hauetana desafektatuta gelditu ziren, eta orduan merkatu finantzieroan arrendamentua egiteko modua egon zen. Eta orduan oin erosketa gauzatzeko eskubidea egiten da. Beraz, ados daudenak? Kontratuaren amaiera honek ondorio ekonomikorik ez du? Ez, zero, zeren amortizatuta dago, eta beraz izango litzateke patrimonio batetikan, bestea pasatzea, baino egoera ekonomikoa berdin jarraituko du. Ados daudenak? Hurrengo puntua horrekin lotuta dago, leheno eginda tolargiko batzarra, eta oain plenoak onartu egin behar du erosteko aukera gauzatze hori onartu egin behar du. Orduan, tramitezkoa da, batek auzi hori ejertzitu egiten du, eta besteak onartu egiten du. Beraz, ados daudenak, beso altxa. Hurrengo puntua. E, 2017ko urterako taxien tarifa onartzea. Hau Agitasek bidali zuen proposamena, tarifak berdinak mantentzea, iazko tarifa berdinak, orduan, hor dituzue, diktamena pasatu da, ogasun batzordetik, eta beraz hori izango litzateke, mantentzea berdinak. Beraiek horrela eskatu dute. Ados daudenak? Hurrengo puntua, Korreo kalego 27an dagoen eraikina, Iturritza jauregia, zuzeneko erosketa egiteko onarpena. Hor, hirigintza batzordeak jaulkitu du diktamena, erosteko proposamena, zuzeneko kontratazio, zuzeneko erosketa bat posible da kasu honetan, zeren ondare kulturala da, eta orduan babes berezia du, eta beraz, administrazioak du obligazioa patrimonio hori mantentzea. Orduan, horregatik egiten da zuzeneko kontratazio hori, gaina hirigintza aldetik ere justifikatuta dago, zeren parte badago ordenazioz kanpo, eta gaina patioak irikitzeko aukera ematen du. Gero bestalde badago Eusko Jaurlaritzak zaukan tanteo eskubidea, eta idatziz bidali du ez duela ejertzituko. Orduan, erosteko modun gaude. Norbaitek zerbait aipatu nahi du? Eraikinaren balorea 421.934 eurokoa da, eta gero onartuko den aurrekontuan aurrikusita dago partida bat 140.000 eurokoa lehenengo ordainketari aurre egiteko. Beraz, Karmele, bozketara pasako gindike. Ados daudenak, onartuta gelditzen da. Hurrengo puntua, udal lursaien kalifikazio juridikoa aldatzea eta haiek banantzea Tolosako Mustaz eremuko area jurre izeneko areakoa. Hau bere garaian konbenioa sinatu zen Tolosa CF, Fundazio Muñoa eta Tolosako udalan artean. Hor, obrak egin dira, Estadio Berazubik, orduan, obrak egin ondoren realidade bat dago fizikoki, juridikoki ere egokitu egin behar dena. Daude terreno batzuk Fundazio Muñoarenak erabilera publikoa
daukatenak eta besteak udalenak, gelditu direla kirol afektatuta kiroletara. Orduan, egin behar dena da desafektatu zati bat, hau da, patrimonialia bihurtu, eta gero baia segregazioa egin, permuta egin aurretik. Beraz, oain, hasten gara, espediente hori kalifikazio juridikoa aldatzeko. Gehiengo absolutoa behar du. Badu zerbait esateko dut bozketara pasako gineke orduan. Bai, bozketara pasatzen dira, ados daudenak. Denak ados, onartu eta gelditzen da. Hurrengo puntua, hotelaren adjudikazioa, hor baldintza pleguak onartu zituen, bere garaian plenoak, orduan bakarrik proposamen bat egonda, Enrique Niñok aurkeztu duna, eta aukera zegoen loteta egiteko, hotela eta kafeteria, horrela aurkeztu da bera, orduan oain, lotea lehenengoa adjudikatu behar da hoteleena. Orduan, berari egin zitzaion rekerimendua, fidantza jartzeko eta soziedadea eratzeko. Aurkeztu ditu dokumentuak, beraz, adjudikatzea bide Tolosari. Badukezute hemen, aipamenen bat? Ez, igual nereak arrazoiak pixkat aipatuko ditu. Gabon guztioi, Tolosako udalako merkataritza feriak eta turismo sailak oso positiboki baloratzen dugu Tolosako Euskal Herri plazako eraikinean bi izarretako hotel zerbitzua garatuko duen jarduera ekonomikoa berriaren adjudikazioa. Sailak 2016 urtarriletik martxora arte garatutako Tolosa eta Tolosaldeako alojamendu eskaintza eta eskariaren azterketaren arabera, argi ikusten zen Tolosan alojamendu berri baten beharraz. Udalerriko turismoa garatuko duen aldagaia eta egitura garrantzitsua bezala, eta honela aldi berean tokiko garapen ekonomikoa, hau da, udalergira bisitari berriak modu orekatuan erakartzea albideratuko zuen egitura berri bat. Tokiko merkataritza, azokak, ostalaritza eta bestelako zerbitzuei bultzada berri bat emanez. Garapen ekonomiko hau, epe, ertain eta luzera, tokiko ekonomia eta enplegu modu iraunkorrean garatuko duen estrategia bezala planteatuaz. Egindako ikerketak ondorio nagusiak utzi zituen azaleran. Kalitate prezio erlazioneko alojamendu eskaintzaren beharra, turismo sektoreak erronka berria dakartzak bai Gipuzkoa, Euskadi eta mundu mailan. Etorkizunerako esperotako hazkundea oso altua da, eta honek aukera berriak dakartza udalerri mailan. Zehazki, Donosti turismoa hazkunde handia izaten ari du, honek oso positiboki eragin dezakelarik Tolosa datozen bisitari kopuru eta kalitatean. Bikoteek eta familiak pisu handi dute Tolosan eta Tolosaldeen bisitari mailan. Aldi berean, enpresa munduko langileek ere alojamendu beharrak dituzte eta kultur arrazoiengatik etor daitezkeen bisitari kopurua hazteko aukera handiak ikusten ziren. Bi izarretako alojamendu batek aldi berean kalitate eta prezionoko eskaintza desberdindu bat lortzea albideratzen zuen. Azkeneko hilabetean landu berri dugun Tolosako hiri ekonomiaren plan estrategikoan alojamendu berriaren beharra indartzen du. Tolosa, 30 kilometro eskasera egonik, Donostian lo egiten duten milioi turiste batzuk, Tolosa aukera lezakete turismo txangoko helmugatzat. Tolosak eskaintzen dituen erakargarritasunagatik, nortasuna, benekotasuna, landa eremu sakoneko sarbidea, Donostiak eremu kosmopolita gisa duen izaeraren eta eskaintzaren osagarrak dira eta gure herriaren kokalekua eta potentzialtasuna indartzen dituzte. Ikuspegi honetatik, erakusleio komertzial berbera partekatzen duten merkataritzaren, ostalaritzaren, turismoan, kulturaren eta gainerako zerbitzuen arteko lankidetzaren bidez, hiri ekonomiaren hirugarren sektoreko negozio guztien arteko ikuspegi integratu eta sinergikoak planaren ardatz nagusietakoak gauzatzen lagunduko digute. Kanpoko bezeroak erakarriz, harrera gaitasuna eta espazio lagunkoiak garatzen. Bukatzeko, atzo jasotako datu batzuk azpimarratu nahiko nituzke. Euskadin, Gipuzkoan, Tolosan, Tolosaldean, turismo datuek izaten ari diren gorakada handia. Topike museoan adibidez, aurten bisitarien kopurua 2015ean datuekin alderatuta 130 igoera izan du. Guzti hau datu ekonomikoetan islada du. Gaur egun turismoak Euskadiko barne produktu gordinaren 7,4% suposatzen du. Besterik ez.
Mila esker Nerea. Bozketara pasako gineke. Ados daudenak, onartutzat gelditzen da. Hurrengo puntua, presupuestoak onartzea. Bai, bueno, aurrekontuak udalaren egin beharren zerrendan importantenetarikoa da, garrantzitsuena, arrazoi jakin batengatik. Aurrekontuak onartzen direnean, jarduera ekonomikoa duten hainbat helburu eta politika zehazten direlako, proiektu ezberdinen atala osatuz. Beraz, aurrekontuak estrategia politiko zehatz bati erantzuten dielako, ez? Gaur aurkeztuko ditugu 2017ko Tolosako udal aurrekontua sendoa da, legealdi hasierako plangintzari erantzuten diona, landutakoa da, eta Tolosako herritarren beharrei erantzungo diona. Landua da eta oso ondo pentsatua ez bakarrik udaletxe barruan, baizik eta gainera partekatua eta herritarren iritzi eta ekarpenak jasotzen ditu baita ere bere baitan. Egungo zerbitzu publikoen beharrei erantzuten diona eta etorkizunari begira ere hainbat azterketa planteatzen dituena. Eta baita ere azpimarratu nahi nuke gizarte zerbitzuetako alorreko beharrei eusten diona. Tolosako udaleko aurrekontuak gastu gaitasun jakin bat du, dituen sarreren araberakoa, 24.048.975 eurotakoa izango da, eta urtean zehar kreditu modifikazioak ahalbideratuko dute baita ere herriaren beste hainbat beharrei aurre egitea. Eta xehetasunak ogasun batzorde buruak argituko ditu orain Begoña Tolosak. Gabon. Behar baldin bada aurrekontua garatu aurretik, nik uste igual urtero egiten da, baina behar baldin bada urten igual gehiago, eskertu interbentzio departamentuan egindako lanari, azkeneko 4 hilabete hauetan nahiko aldaketak eman dira departamentuan, eta hala ere kapaz izan dira nolabait lan guztia aurreateatzeko, osake mila esker. Eta ja, sartzen baldin bagea aurrekontuekin, aurten, orain edo bentsat aurkezten dugun aurrekontua, olatzek esan duen bezala, aurrekuste ditugun diru sarrerak izango ziren 24.848.975 eurokoa. Gastu kopurua berez, izan barko zen berdina aurrekatu izateko. Berez, guk proposatzen ditugun gastuak horrela banatuko genituzke. Lehenengo kapituluan aurreikusten duguna da gastatzea 8.000 euro, 8.275.000 euro. Hemen aurreikusita dagona da personalaren ordainsariaren igoera izango zala 100%, eta beste alde batetik hemen ere sartzen da liberatuaren ordainsaria. Aipatzen dut liberatuaren ordainsaria kasu hontan edo hurrengo urterako Gobernu mailatik aurreikustitugulako 2 liberazio berria sortzea. Alde batetik izango zen Nerea Letamendiaren Anderearena lanaldi osorako, eta kasu honetan izango zen garapen ekonomikoa guretzat beti estrategikoa izan delako. Eta bigarrena erena izango zen Nuria Carbonell Anderearena, bere liberazioa izango zen lanaldiaren 140%, eta kasu honetan izango zen kulturak, jaiak eta gaztedi batzordea, osotasunean ordu asko eskatzaitu eta dedikazioa handia eskatzen dolako. Hauek aparte, edo 2 liberazio hauek aparte, baita ere partida hontan aurre ikusi indeguna izan da, apirilean 7an aprobatu intzan udalegean aurre ikusten den oposiziorako liberazio bat. Eta ona izango litzateke liberazio hori hartzea edo okupatzea. Horretarako ere aurre ikusi duguna izan da kopuru bat. Berez, igoko zen goi karguaren hautatuen ordainsaria ilo ingozan eta jetxi ingozan goi karguen dietat. Lehenengo kapitulu hau suposatuko zen aurrekontuan begiratuta 133,26koa. Bigarren kapituluan, eta hor bigarren kapituluan gu sartzen duguna izaten da ondasun erosketak eta zerbitzuak, kasu hortan hor bideratuko duguna izango da 8.851.000 euro gutxi gora bera, eta suposatuko zen aurrekontuen 135,60koa. Hirugarren eta 9. kapituluan hor bideratuko dituguna izango da 1.155.000 euro. Kasu hontan, hirugarren kapitulu eta 9. kapituluan aurreikusten duguna izaten dira interesak eta amortizazioak, eta suposatuko zen nolabait gastuaren barruan 4,56koa.
zorpetze maila jaisten doa, eta udaletxeko egoera finanzieroki ikusita ona da. Laugarren gastua izango zen transferentzia arruntan, laugarren kapitulokoa, eta kasu honetan bideratzen ditugu 4.154.000 euro gutxi gora bera, eta suposatuko zen 16,72koa. Eta ja, seigarren kapituloan dala inbertsio kapituloa, hemen sartzen duguna da 2.272.000 euro gutxi gora bera, izango zen aurrekontuen 9,9%, eta 2.000.000 hauek gastoa gutxi gora bera banatuko zen, orain komentatuko dugun bezala. Aurten aurre ikusten dugu inbertsio handiena izango zen Nafarro etorbideko berrurbanizazioa, eta hor sartuko duguna edo inbertituko digun dirua izango da 1.252.000 eurokoa. Horrez aparte, baita ere proposatzen dira hainbat obra txiki, Tolosarren bizitza erosoagoa izateko, eta haietatik adibidez daude Antiguoko pasabidea, gutxi gora bera bideratuko zian 28.000 euro, Almirante Errekalden jarriko genituzkena izango zen 38.000 euro, Batxiller Zaldibiar baita ere 40.000 euro, Pedro de Tolosa 5 eta 7 portalaren artean hor 60.000 euro inbertutuko zian, eta Unipapeliko teilatua berria jartzeko, hor bideratuko genukena izango zen 45.000 euro. Hauek aparte baita ere aurre ikusita daukaguna da, aur parkeen konponketarako beste 50.000 euro jartzea, eta landa auzoetan beste 75.000 euro. Kasu honetan egin duguna izan da, jarri beste urteetan baina 15.000 euro gehiago premiak edo beharrak ikusita. Hori aburu etxean, denak zautzen duguna limusin etxea bezala, han bertan inbertituko dituguna izango da 66.000 euro, erabiliko zienak izango zen lehenengo soilairua egokitzeko, coworkinga martxan jartzeko. Amarotz auzoan bukatzeko daude ja eduk izan duten parte hartze prozesua, eta hor aurre ikusi duguna izan dira 50.000 euro aukeratutako dotazio proiektua idazteko. Horrez aparte, eskatuko duguna baita ere da, hainbat azterketa eta proiektu hurrengo urteetan martxan jartzeko. Utxik aurkitu genuen proiektuen karpita gizentzeko. Kasu honetan hor bidatuko duguna izango da Zumardi txikiko proiektua, proiekturako 31.000 euro, eraikuntza publikoaren azterketa bat eskatuko dugu baita ere, eta bideratuko ditugu 30.000 euro, Aldezaharreko birgaikuntzaren azterketa 25.000 euro, auzoetako birgaitze irisgarritasuna eta eraginkortasun energetikoaren azterketa beste 25.000 euro. Horrez aparte, baita ere, aurreikusita dago, mugikortasun plana, 40.000 euro eramango ditunak, Olarrengo irigarriztasun proiektua, da arrapala bat egiteko 6.000 eurokoa, eta guraso gazteen hizkuntza ohituren azterketa 60.000 euro, hau da Euskal Herri Bilduko jasotako ekarpen bat, eta bukatzeko, ezin zaigu ahaztu baita ere, erosi berria izan dugu Iturritza jauregia, eta horretarako baita ere, bideratuta daude 140.000 euro. Irakorretako ekintza proiektuk eta azterketa gutxi gora bera suposatzen dira 21 ekintza proiektuk eta bar. Horrez aparte, kontutan hartu behar duguna da, sai guztietan jarraituko dituztela orain arte jorratu edo garatu izan dian akzio eta planak urtero burutzen dienak, kasu batzutan partidak mantendu iten dira, beste kasu batzutan partidak ioiten dira, eta beste kasu batzutan partida berriak sortu dira plan berriekin. Haien artean adibidez, batzuk aipatzeko, 20.000 euro baita ere jarriko dira baloreak eta desadostasunak lantzeko, berreskuratuko dugu berriro garai batean argitaratzen zen Tolosako aldizkaria, Tolosan udaletxeko edo udaletxetik berriak azaltzeko, horrekin lotuta baita ere aurreikusten nahi dana pantaila bat jartzea trianguloan udaletxeko berriak azaltzeko eta jakinarazteko herrian ematen diren ikuskizun kulturalak, hitzaldiak eta bar, berdintasun mailan adibidez sensibilizazio kanpainarako baita ere 5.000 euro gehiago jarri dira kanpainak indartzeko, merkataritzan, biziberri proiektuan, beste 24.005 euro jarriko dira proiektua aurrera emateko, eta hogei dira pixkat pintzelada bat, gauza asko gehiago daude, eta bakoitza bere departamentuan eta saian badaki.
Ekintza guzti hauek momentu honetan sartu ditzazkeguna dira, baina urtean zehar kreditu aldaketaren bitartez proiektu gehiago egin nahiko genituzke. Bukatzeko eta pixka dena azaldu arte, badaki diela pixka dala aspergarria, inbeste zenbaki eta inbeste gauza entzutea, baina aipatzeko nolabait aurrekontuak, leheno adibidez baita ere olatzek esan duen bezala, aurrekontu hauek aurrekontua landua dira, ambiziosoak dira proiektuaren artetik ikusita, orekatuak, arduratsuak eta partekatuak. Familia esker, Begoña. Cristian? Lore? Iazko aurrekontuen eztabaidako osoko bilkuran, nire interbentzioa hasi nun aipatzen gure ustez kudeatzaile on batek urteko aurrekontutan urteko plangintza osoa jaso behartzula. Udalaren proiektuak, udalaren lanildo nagusiak aurrekontutan isla izan behartzutela guk. Behintzat, EH Bilduk aurreko legealdian horrela osatzen genituen aurrekontuak. Baina gaurkoan, iaz bezalaxe, PNV eta PS gobernuak aurkeztutako aurrekontuak gure ustez ez dute ezer berririk jasotzen. Iazkoei gobernutik transiziozko aurrekontu izena jarri zenioten, ez dakit nik aurtengoei ze izen jarriko diezuen, ze iazkoaren berdinak ez, baina oso antzekoa diala ikusi deu. Udalaren ohiko funtzionamendua aurrera eramateko partidak bakarrik jasotzeitu. Ez dago ez proiektu berririk, ez ekimen berririk. Eta oain gontan, Elosegi Parkearen zein Santa Luziko lur desjabetzen ekarpena ez da olain beharrik, 1.200.000 eurotik gora liberatuta gelditzeia, aurreko legealdi guztian urtero ordaindu behartzianak. Nahiko nuke nik aurreko legealdin olako diru poltsak kudeatzeko aukera izatea, aurrekontukiterako garaian. Esan bezala, soilik 2017ko aurrekontuak gure ustez funtzionamendurako aurrekontuak dira, eta honek asko kezkatze gaitu, ze aurrikuste zian proiektuak gero urtean zehar nekez emate zaie hasiera, eta hori izan da bizkat 2016an gertatu dana. Ikusi besteik ez dago, merkataritza sailean gertatutako geldialdia, eta iazko aurrekontuen eztabaidan aipatu zen bezala, etzien momentu hartan jarri inolako proiektutarako diru ekarpenik eta beraz ez dira gauzatu. Alare hau ikusita, EH Bilduko kideok ahal izan dugun neurrian zenbait proposamen helarazi dizkiogu PNV eta PS udal gobernuari, ahal dugun neurrian diot aurrekontu itxiak aurkeztu zenizkiguten abenduaren 15ean. 15 egun besteik ez diteu izan, itxita zeuden aurrekontu batzun gainean proposamenak iteko. Eta hala eta guztiz ere, erantzunkizunez, 2017 urtea ez daulako beste urte galdu bat izatea nahi, zenbait proposamen helarazi genizkizuen. Besteak beste, batzuk aipatzearren, Olarrain auzoaren txunkultzea proposatu genizuen, bertan trafiko arintzeko biribilgune bat burutu, oinezkoentzat bidegorriarekin lotura egokia gauzatu eta aparkaleku eta inguruak txukuntzea, Larramendi eta Belate arteko oinezkoen zubia eraikitzea, Letxukalea eta Solana kalearen arteko patioa irikitzea, Konteaneko aldapako espaloia txukundu eta zabaltzea, San Esteban auzoa berritzeko plana zehaztea, Elosegi Parkeko hurrengo faseak gauzatzea, parkea herritarrei ireki ahal izateko, Emakumeon etxea gauzatzea, etxebizitza plan bat proposatu zitzaizuen alde batetikan, etxebizitza hutsen eta hustuko diren etxebizitzen zentsoa burutzeko ikerketa bat burutzea, eta ja etxebizitza zarkituak birgaitzeko diru laguntza lerroa zehaztea, Sebendenea eraikina birgaitu eta erabilera ematea, bukatze ardoan urte hontan permuta baten bitartez lortu zen eraikinai herriko musika taldeen entxogugune gisa atontzea, behar larriak dituzten herritarrentzat diru laguntza partida handitzea, merkataritzan euskara sustatzeko plana zehaztea, guraso gazteen hizkuntza ohituren gaineko azterketa burutzea, kirol instalakuntzen kudeaketa publifikatzeko ikerketa gauzatzea eta udalbiltzarekin lankidetza sustatzea eta diru ekarpena egitea. Hauek izan zian, besteak beste, EH Bilduk proposatutako zenbait ekarpen.
Zentzu hortan, ekarpenak jaso ditu udal gobernuak, landu ditu, baina zaila da aurrekontu hauei aldeko bozka ematea, lehen aipatueten bezala, zaila dalako urte osoan zehar oposizioaren gana soilik hurbiltzea aurrekontuak onartu, baino 15 egun lehenago. Alare, aurtengoan, esan bezala, eskertzekoa da, oposizioak guk, EH Bilduk, egindako proposamen aurrean gobernuak izandako jarrera, ondorioz, 2017ko aurrekontu hauen proposamen honen aurrean, abstenitu ingogea, baino, bai 2017ko erronka proposatu nahi dizuegu. Balin eta udal gobernuaren helburua aurrekontuak aho batez onartzea baldin bada, has gaitezen elkarrekin hizketan, has gaitezen elkarrekin lanean, has gaitezen hitz egiten, adostu dezagun zen nolako Tolosa nahi den etorkizunean eraiki, has gaitezen garapen ekonomikoa hitz egiten, esaterako ze proiektu landu nahi diteun merkataritzan, has gaitezen nola ez hondakinen kudeaketa hitz egiten, ze Tolosan ezarritako bilketak, sistemak ez da bere osotasunean bere helburuak betetzen, ikusi besteik ez da gaur onartu behar dituzuen aurrekontu hauetan tratamenduan ia 1.000 euro gehiago edo garestiagoa dela, beraz, landu dezagun hondakin kudeaketa, landu ditzagun elkarrekin hobekuntzak, eta abar luze bat, baina has gaitezen bestelako bide bat egiten, baldin eta helburuak jakinda zein dien helburu horiek. Ze oain arteko bidea egiten jarraitzen baldin badeu proiektuak zuen bulegoan itxi eta aurkeztu, zaila izango da gure aldeko bozka izatea. Gaurko keinua izan dadi hasiera noski, baina bueno, esandakoa, beste lan egiteko modua proposatzen dizeu, adore politikoa eskatzen dizeu, eta horrela Tolosa hobe bat eraikiko dugu. Eskerrik asko. Behar bali bada igual hasiko naiz azkeneko puntutik bota dezun horrengo urterako erronka ados. Hala ere igual aipatuko nukena da guk ez ditugula inoiz ateak itxita eduki. Ateak beti irikita egon dira. Guk adibidez, sentitu bat ez degula proposamenak luzatu, guk proposamenak jasotzeko beti gai edo pres gaude. Ateak itxitak ez daude gure aldetik eta ez dira inoiz itxitak egon, eta bueno, ados Tolosa eta Tolosarron alde lan egiteko beti. Komentatu dezuna gero izan da gure pixkatabez gure aurrekontuak ez diela oso ausartiak, edo ez dakit edo joan den urteko jarraitzaileak, holako gauzaren bat, eta baita ere, zein gozenukeen zuek milioi hori edukita, Santa Luziatik hartuta. Milioi hori dago, aurrekontuan ikusita, 2016an zu badakizu egin ziela 2 apostu handi, alde batetik izan inbertsio handi bazan Elosegiko parkea, eta hurrengo inbertsioa egin zan azan 800.000 eurokoa izan zen Bidebietako auzoan sartu genuna. 800.000 euro, momentu honetan gehiagoekin ezin gainuelako kontau. Aurten, 2017, zuk esan dizun bezala, milioi hori liberatu egin da, berez, daukaguna dirua da, ez bakarrik obra potente bat egiteko dala Nafarro etorridekoa, nun hor baita ere joniten zaigu diru zati potente bat, milioi bat eta 200.000 eta piko esan duen, lehen esan duen bezala. Baizik horrez aparte, joan den urtean bakarrik egin genuen ekintza handi bat, eta urtean, leheno pixkator komunikatu dudan bezala daude sartuta inbertsioaren barruan, gutxi gora bera 15-16 bat ekintzak, zuretzat igual izango dira mantenimendalako edo funtzionamendulako, eskerria funtzionatu inbar du, orduan horretarako baita ere diru kopurua sartu beharra dago, eta horrez aparte baita ere, ez dira sartzen inbertsioak, guk ikusten du baita ere inbertsioa bezala, zen azterketak eta proiektuk baita ere eskatzea di joaz sartu da bigarren kapituloan, baina baita ere dira inbertsioak zeren hortik ateatzen dira gero proiektuak garatzeko. Hori aipatuta gero, behar baldin bada, ogasun batzordean, badaki Jokinek bozeramaila papera jasota esplikatu zuen argi eta nahiko zabal gaina zuen ekarpenak, baina behar baldin bada igual labur bilduz denak entzuteko, egindako 16, hemen ditut dira 16 ekarpen horietatik, batzuk onartuak izan dira, beste batzuk etzean onartu, beste batzuk guk behintzat aurre ikusita egiten genituen gure aurrekontutan,
Eta beste batzuk nik jarrietena da, daudela pixkat, edo nire laburpena inoenean garai hartan, pixkaten bai, nolabait, aztertzeko daudelako. Onartuak adibidez, izan zen, adibidez, merkataritza munduan euskara sustatzea, ondo ikusten genuen, gu genuzkan jarritaia gure aurre kontutan 8.000 bat euro, eta ingenoena izan zen, beste 8.000 bat euro gehiago jarri. Berez azkenean, partidan, gehatzen zaizkiguna dira, 16.000 euro. Baita ere, proposatu zenuen guraso gazteen hizkuntza ohituraren azterketa, ondo ikusten genuen, eta horretarako baita ere ekonomikoki jarri genuen partida bat izan zala 4.000 eurokoa. Eta bestalde batetik baita ere, ekarpen bat bezala, presentatzen zenuen Lanbide Heziketako azoka jasotako dirua jasotzea adibidez garapen ekonomikoaren departamentutik, eta ez genuen inongo problemarik ikusten, eta baita ere onartu izan zian. Orduan hiru ekarpen horiek bere osotasunean onartuak izan zian. Onartu etzienak izan zian adibidez Larramendi zubia eraikitzea, zeren eremu urbanistiko horren karga badauka eta ez dagokigu guri udaletxea bezala aurre egitea. Bestalde batetik adibidez AES-eko ayuda de emergencia sozial esaten denik erderaz, gaur egun begiratu genuen partida nola zegoen, nola indi zeon dirua, bronzan genuen edo ikusten genuen nolabait laguntza bermatuta zeola eta ala ere hemen edozein gauza arraroen bat gertaturik eta gehiago jarri beharko baldin bazan, inoiz ez dugu problemari jarri, diru laguntza hori beti bermatuta egon badin. Bestalde batetik baita ere planteatzen zen, eta hori adibidez, Irazabal Betiak Euskarazko batzordean baino gehiagotan aipatu duna da Garabideko diru laguntza, aurre ikustezana zen Euskara Departamentutik pasatzea gizarte zerbitzura, guk ez genuen ikusten eta hobetu ikusten deu partida hori igual Euskara Departamentutik garatzea, eta, orduan esan genuen nahiagoen nula euskerako batzordean mantentzea, eta gero bestalde batetik baita ere, onartu etzana izan zen kirol instalakuntzaren kudeaketa publikoa. Guk ez gendun hori azterketa bat eskatzen zenuen. Azterketa hori ikustea, nolabait sinesten degulako kolaborazio publiko-pribatu batean, eta pentsatzen deguna da, gainera kolaborazio hori efiziente izaten dela. Eta bestalde batetik behar baldin bada gure ereduak desberdina dialako. Hoizian, 4 bat onartu etzienak. Beste pare bat, guretzat aurre ikusita zeuden ja nolabait gure aurrekontuetan, zen aipatzen baita ere San Estebanen plana, hemen momentu hontan ja udaletxetik teknikoak eta politikoak bizilagunekin ja izan dituzte bilera batzuk, eta faltatzen da bakarrik da pixkat zehaztea, ze egin beharrak dira, zehaztatzeko edo egin inbardienak. Eta horiek adibidez ikusita daude ohiko partida batetik egitea, berez aurre ikusita egongo zen. Eta gero beste alde batetik plantatzen zenuen baita ere parke elosegiko irikiera eta bar, hor guk baita ere ikusten genuna zen, zen da miradore atxukuntzea egin inbardana, eta guk adibidez aurre ikusita genuena zen kreditu aldaketaren barrun sartzea. Eta korrez banabil, uste gaina jarrita genuen eta dena zifra ekonomiko bat, zen uste zila 86.000 euro nolabait horretarako bideratu egin bar genuenak. Nik gero ekarpenarekin jarraitzen badegu, nik neukan gero jarrita edo nire laburpen txikian, jarrita neukan azan erdiz onartuak izandakoak, eta zan adibidez, plantatzen zenuen nolarraingo aktuazioak, eta hor komentatu genuen azan, egia esan, behar balin badaur aktuazio batzuk baita ere ikusten genuen premiazkoa ziela, adibidez, aparkaleko atxukuntzea eta ingurua garbitzea. Baina horrez aparte baita ere, plantatzen zenuen azan, errotonda edo bilbilgunea egitea. Hori ez datorkigu guri egitea, zeren hori ere adibidez Larramendin bezala, eremu inbertsioa edo eremu urbanistiko horren karga baita. Bestalde batetik plantatzen zenuen letxukalea, irikitzea etzan letxukalea irikitzea, baizik patioak irikitzea, hoi ideia zaharra da garai bateko edo nik aspalditik entzun da baita ere, eta horre ados gaude. Orain museoaren trasladoa aipatzen zenuenean, museoa ez da, gurea musea da familia batena, eta guk ezin duguna da, erabaki museoa non jungo dan. Hoi familiarekin adostu marko zan, edo ikusiko zan. Gero bestalde batetik, komentatzen zenuen Iturritza Jauregia pasatzea museoa, eta Iturritza Jauregia sinatu dugun erosketan, baita ere sinatuta dauna da, 2017 ezin dugula oraindik erabili. Eta gero baita bestalde betik hola erdiz onartua,
nik jarriko nukena zen kondeko aldapako obra, eskatutako obra. Hor espaloiarekin bi aktuazioa horre ikusten zenuen, alde batetik izango zen espaloia txuguntzea, eta beste alde batetik eskatzen zenuen lan zen baita ere espaloia zabaltzea. Espaloia txuguntzeko eta hori ez dago inongo problemarik. Egingo genukena izango zen, irigintzan daukaten egin beharreko zerrenda pasa, eta hor lehentasunak ikusita egin ingo zen. Baina espaloia zabaltzea, hoi ez da gure eskumena, hoi da Gipuzko Foru Aldundiari dagokio, eta berari eskatu beharko zitzaion espaloia zabaldu egiten baldin bada, hoi dakarrena dela errepidea estutzea. Eta hori izango zen Gipuzko Foru Aldundiko eskumena edo egin beharrekoa. Eta ni lehen aipatu ditenak nire buruan jarrita dauzkatena en standby, nik hor jarri eta adibidez emakumeen etxea, gehien bat hor egindalako edo sortindalako lantalde bat. Hoi dena edo gai guztioi jorratzeko eta aztertzeko. Eta ogasun batzordean aipatu genuen bezala, lantalde hortatik ateatzen dien erabakiak guk aurrera emango ditugu. Bestalde batetik, adibidez, nik eskaera hori emakumeen etxea, adibidez eskaera hori harritu egin nau, zen esatezana zen emakumeen etxea gauzatzea, emakumeon etxea gauzatzea. Esatezu gehien bat harritzen hauena da, zen lantalde hau berria da, oraindik ez dakigu ez da ere non kokatuko zen, zertarako, nola erabiliko zen, zeintzuk erabiliko ziren, nola ingo zen bere kudeaketa, ez dago inongo proiekturik, orduan nolabait eskatzea, gauzatzea, arraro egin zitzaiten, arrarbite zitzaiten esan. Eta gaina kontutan hartuta olako azpiegitura aurrea eramaten baldin badan, eman beharko zitzaien dotazio ekonomikoa txikia izango etzalako. Eta bestalde batetik baita ere igual, beste seriotasun batekin aztertu egin beharko zalako. Bestalde batetik, standby hortan esandakoa, jarri detena da etxe bizitza plana, zeren orain dela uste 2 edo 3 urte, jarri zian 200.000 euro, diru laguntza udaletxek jarri zuen 200.000 euro, 4-5 etxe apaintzeko eta txukuntzeko eta nolabait merkatura ateatzeko. Irigintzan ibilita, badakigu 4-5 etxe horiek merkatura ateako diela aurten, orduan guk pentsatzen genuen azango zen ikustea pixkat etxe horien portaera merkatuan nola dan, eta pixkataren ikusita pixkat portaera nola dan, goazen erakitzea udala bide ona, edo pentsatu behar du beste bide batetaz, edo hurrengo pausuak zentzuk izan. Eta gero bestalde batetik baita ere daukat, standby hortan sartutan jarri detena da, zebendeneakoa, zeren bere erabilera eraungo zan lotuta eraikin publikoaren azterketatik ateatako ondorioak. Hala ere, hor igual behar baldin bada aipatu orain dela 4 hilabete gutxi gora bera, zebendenearen gaia plenoan ateazanen permuta onartu inbar genuelako, kasu hartan baita ere erabila, guk ikusten genuen erabilera baita ere zala Tolosako musikako taldeentzat. Betidaniko ikusten degulako. Behar baldin bada pixkat milioi bat esan dezuna, euro horiek liberatuak izan dakoa, nik pentsatzen nire erantzuna eman detela eta gero baita ere esan dezunen hurrengo urteko erronka, nik behar baldin bada aipatuko nukena, dak egia esan pixkaia denbora edukita zeren astelenen izan genuen ogasun batzordea. Eta pixka denbora ematen duen lasaitasunarekin. Ekarpenak, iruditzen zaizkiguna diela pobreak. Eta zuk agerraldi publikoan behar balen badera biltzen duen hitza, hau bai diela eskatxak. Egia esan gehiago, espero genuen. Egindako ekarpenak ez zeukaten inongo dotazio ekonomikoa kuantifikatuta. Eta gero nolabait ekarpenak nik hemen ditut, nolabait azaltzen dira adierazita edo esplikatuta lerro batean. Nik ez dut uste serioa denik. Gero beste alde batetik, eta ia esan nik ez dut uste ekarpena hauek pentsatuta zeudela gobernu taldeari proposatzeko edo zakit guk aber nola aurre egiten genion, nik uste propuesta hauek edo ekarpen hauek gehien bat daudela prestatuta mediatikoki erabiltzeko eta prensan edukitzeko titular bat.
Bestalde batetik, aurrekontua gu lehenago edo beranduago aurkeztu eta guk urte osoan, hemen gauden 17 lagunak edo 17 pertsonak, hemen gaude. Orduan, proposamenak egiteko beti aukera dago. Proposamenak egin, landu eta adostu, edo adosten badegu, edo aurrea posible balin bada denon artean aurrea ematea, hurrengo aurrekontuetan aurreikusita egongo zean. Behar baldin bada, zuk leheno aipatu dezuna hurrengo urteko erronka hildo hortatik, hon daiteke. Nik ez daukate zer gehiago esateko. Hurrengon, eskertuko nizueke, edo aurrekontuk tratatze iteunen ogasun batzorde buru gisa pleno aurreko bileran eotea, ze nik usteet pleno aurreko bileran sintonia baten itzein deula, adostasun batzuk hartu iteula, eta ez dauka lekurik oain zukin dezun interbentzioak, guk leheno nire ikuspuntutik, eta nik usteet entzun da gero, eta pixka EH Bilduko kideok bilera horren ondoren itzein da gero, ez dauka inondik inoa esanka ez buru, zukindako interbentzioak momentu hontan, bozera maile bileran itzein deunakin, eta gutxigo modu hortan eskua luzatuta gero. Baina, bueno, bakoitzak erabaki dezala zein dien hartzeitun jarrerak. Inondik inoa ez da izan prentsa titularra bilatzeko, inondik inoa, benetan hasieran aurrekontuak landuta eta jarraitzet esaten udalaren funtzionamendurako aurrekontu hutsak diela, bestela zerrendatu izkiazue, zehaz mehat, ze proiektu berri dauden. Zerrendatu izkiazue. Iaztikan honea zein dauden. Eta hori da nik adierazten ona, ze horra ipaitu dituzunak ez, inbertsioak indiala bide bietan, ikaragarrizko dirutza, elos egin, ados, Nafarroa etor bidea, bai, izan dira, urtetan zehar lanketa bat izan duten proiektuak. Eta batzuk 2016an egokitu zaila islatzea, eta beste batzuk 2017an. Baina berriro diot, ez dago proiektu berririk. Bozera maile bileran, pixkat ikusita alare neretu dauzket, eta nik berriz beste bileratxo bat eskatuko nuke, ze hor hitzen deunakin, oain esan diazuneakin, egitan deskolokatuta utzi jazuela. Bozera maile bileran hitzen deunakin, izan da, bueno, hor bat zeuden alako puntu batzuk, olarraingoa, sebendeneakoa, o eraikinekin lotutakoak, bueno, hor baziru dien ez gendela oso urrun, beraz, alako adostasun akordio bat sinatzekotan gehatu geha, batez ere, lantzen hasteko puntu gisa, hori da jakiteko, orduan ez dakit. Aipatu dituzu 2017an azterketak barneratu dituzuela, eta hori egia da, azterketa pila bat sartu dituzu, baina 2016an aurrekontuen eztabaidaiteako garaian berdina aipatu zeniaten, zeniguten, bueno, aztertu inbar deu jakiteko ze proiektu inbar diteun. Baina ezin gaitezke pasa legealdi guztia aztertzen, hitzetatik ekintzetara pasa bar deu, eta nik uste 2016a izan dezuela kokatzeko, zeia urte terdi luze pasada gobernuan zaudetenetikan, beraz ekintzetara pasa bar deu. Nik uste. Eta hortik zetorren gure proposamena, baino berriro diot, ni behintzat, eta nik uste guztiok erabat deskolokatuta gelditu gehala interbentzio horrekin, valorazio horrekin. Guk eskua luzatuta jarraitzen dugu ala nahi ba limazue, nik beste bileratxo bat eskatuko nuke, eta ikusiko dugu hemendikan aurrea. Bai, bueno, ez dakit, sentitzen dut hola deskolokatuta izatea, nik uste dut Begoñak zuk egindako ekarpenai erantzun bat eman dizula, ez? Bilerak egiteko beti dago lekua, hortara etortzen gera honea, ez? Zerta etortzea ba, eserita adostasunak bilatzea baino. Lantzen hasteko olako akordio bat sinatzea hitzein dugu, bozera maile bilera horretan, hori horrela izan da, ez dut uste kontrako ezer esan dunik Begoñak bere interventzion, baizik eta zuen proposamenin nolabaiteko erantzuna, ez? Eta zuen jarrerai, azken finean, prensa aurrekoa ematea, aurrekontuen eztabaida izan aurretik, hori gobernu taldean zeundetenean ere egiten zen duten, ez? Eztabaida egin aurretik prensa aurrekoa eman, ez? Nik uste horren erantzuna izan dela orain Begoñak egin duena. Akordiotara iristeko, sinatzeko, oso gertu gauden proposamenekin bat egiteko prest gaude, nik uste dut gure obligazioa dela gaina horretarako etortzen geralako eta herritarrak horrela eskatzen dutelako.
modu guztietara. Eta pixkat amaitutzat emateko aurrekontuen eztabaida bi pare bat gauza. 2016 urteko aurrekontua esan genuen orduan transiziozko aurrekontua bat zela eta 2017 urteko aurrekontu honek badu azpimarratu behar diren nik uste dut bi bereizketa nagusi ez. Bat da partaidetza prozesu importante bat daukala jasotzen dula bere baitan eta hori salto kualitatibo importante bat da aurrekontuak osatzeko garaian eta baita ere kuantitatiboa gero adieraziko duten modura. Bigarrena da, aurrekontu honek ez diola erantzuten bakarrik 2017 urteko Tolosaren zerbitzu beharrei, ez da obra importante bati bakarrik soilik, baizik eta baita ere, etorkizuneko Tolosa eraikitzeko hainbat proiekturen azterketa dagoeneko jasotzen dituela bere baitan, ez? Eta horrek, eztabaidarik gabe, gure herri dinamikan eragina izango du. Hori ibaiaren ibilbidearen berreskurapena esaterako. Tolosako mugikortasunaren azterketa bat egingo da 2017an, Zumardi Txikiaren berreskurapenaren azterketa egingo da baita ere, Udail eraikinen erabilaren azterketa herritarrei zerbitzu hobeago bat emateko urte eta urtetan hori begiratu gabe dagoelako. Eta baita ere partaidetza prozesuaren ondorioz, alde zaharra birgaitzeko planaren ebaluazioaren azterketa eta bestetik, hiriguneko auzoetako irazgarritasun eta eraginkortasun energetikoaren azterketa. Hori dira bi gai, pixka bat 2017ko aurrekontua ezberdintzen dutenak orain arte egindakoagatik, ez? Gero gainera, aurrekontu honek jasotzen du inbertsio handi bat, eta hori da Nafarroa etorbideko berrurbanizazioa Begoñak aipatu duen bezala, ez? Nafarroa etorbideko berrurbanizazioa dago jasota 2012 urteko perkoan. Perkoak 10 urtero egiten da, aurreko perkoak zerkausiko birgaitzea jaso zuen, eta hori begira herri honetan zenolako buelta eman dion zerkausioaren eremu osoari, ezta? Nafarroa etorbidea aipatzen da 2012 urteko perkoan, eta 2017 urtean gauzatuko da obra hori. Perkoan aipatzen zian helburu nagusiak zeintzian, ez? Oinezkoei lehentasuna ematea, Nafarroa etorbideak daukan izaera komertziala indartzea, irisgarritasun arazoei irtenbidea ematea, mugikortasuna hobetzea baita ere, eta importantea da hau baita ere, instalazio zaharkituak berritzea. Obra importante honen garrantzia, nik uste eta aparteko garrantzia daukala, oinezkoari leku gehiago ematen diolako eta baita ere merkataritzari aukera gehiago emango diolako. Baina gainera, 2017ko aurrekontuak, baita ere erreparatzen dio bereziki azpiegituren garapenari eta herri mantenimentuari. Atal honetan aurrekontua iaia eginda hirukoiztu. 2016 urte guzti hontan herritarrak planteatu dizkiguen hainbat erantzunei emateko pentsatuta dagoelako baita ere aurrekontua. Beraz, aurrekontu honek inbertsio handia aurrikusteaz gain, orain arte aurrikusi gabe zeuden aktuazio txikiak kontutan hartu ditu. Urtetan ahaztuak izan direnak, herritarrak eskatu dituztenak, hor daude besteak beste espaloi jakin batzuen konponketak, gune zehatzen txukunketan, azken batean, oinezkoei erosotasuna emango diotenak eta bizi kalitatea emango dionak gure herriari. Hori ez da inoiz jaso xehetua era honetan aurrekontuaren onarpenerako. Aurparkean mantenimentuak adibidez badu bere partida bereiztua, aipatu du Begoñak lehenago. Dago aurreikusita Pedro Tolosa, Antiguoko Pasadizoa, Batxiller Zaldibia, Almirante Rekalde eta beste hainbat. Gainera, orain arte esandakoaz gainera, eta Tolosako udalak duen inbertsio gaitasунatatik haratago, aipatu behar da bereziki Tolosako 2017ko udala aurrekontu soziala izango dela. Izan zen, horrela 2016garrena, 2017garrena baita ere, gizarte gaietara bideratutako aurrekontua delako partidarik handiena. Aurrekontu osoaren 25% izango da. Hau da, gure programan legegintzaldien zutabe nagusietako bat, eta aurrekontu honen zutabea ere bada. Jakinik, 2017 urtean, gizarte zerbitzuetan izango dugun erronkarik nagusiena izango dela zerbitzuen karteran kudeaketa. Eskualderekin batera, solidaritate printzipio batean.
oinarrituz. Beste zutabe importante bat gure legegintzaldian jasota genduena baita ere izango da ekonomiaren sustapena. 2016 urtearekiko, 2017 aurrekontua ehuneko 8,5ko hazkundea izango du. Kontutan izan gabe Nafarroaren berurbanizazioa. Hemen honek jasotzen ditu 813.000 euro. Hemen barruan ekonomiaren garapenan merkataritza eta ostalaritzan egiten ari geran apostu sendoa jasota daukagu. Plan estrategikoa burutu da 2016 urtean, eta horrek bere biziko garrantzia izango du, eta 2017 urtean plan estrategio hori martxan jartzen hasi behar gea. Orduan, nik uste dut legezkoa dela onartzea egiten diran gauzak, eta hori eginda 2016 urtean merkataritzaran eta ostalaritzarentzako importante izango dena. Euskal Herri plazan, gabezian, leheno aurreko puntu batean onartu dugu, gabezian dugun alojamendu esparruari erantzuteko 54 plaza gehiago sortuko dira turismoa sustatzeko, eta horrekin batera Tolosa eta Tolosaldea motor eta eragile izateko. Enpresa sektoreakin hurbiltzeko plan bat burutu dugu, martxan jarriko dugu 2017 urtean, eta Esprirekin ere hitzarmen bat sinatuko dugu Zabal poligonoaren birgaitza azterketa egiteko. Hori aburu eraikinean kogorkina proiektu bazan, baina 2017 urtean gauzatu egingo dugu, ez? Eta baita ere, nik uste garapen ekonomikoan aipatu behar dela, Tolosaldea garatzenek estatuarekin zeukan auzia aldekoa izan degula, milioia berreskuratu behar dela, eta horrek ere aukera emango digula garapen ekonomikoaren eremuan eskualdean hainbat ekimen egiteko. Kulturgintza mailan 2017 urte importantea izango da. Tolosako ekinbide etxeak 50 urte beteko dituelako eta ekitaldi bereziak egingo direlako. Abesbatzan Europako saria berezia izango dugu 2017 urtean, Udaberri dantza taldeak ere bere urte urrena izango du, 60 urte, eta Guillermo Olmok azken muga proiektua jarri zuen abian 2016 urtean, babestu genuen orduan, babestuko dugu baita ere 2017 urtean, eta hauetaz aparte, danak esatea ezinezkoa litzaretekelako, baino hainbat eta hainbat ekintza badaude. Uste dut, partaidetzak apunte merezi bat merezi duela. Partaidetzak leku garrantzizkoa izan du legegintzaldiko lehen urte honetan. Tolosatzen proiektua deituriko abian jarri delako, ez? Tolosatzenen bitartez, 100 herritarrak baina gehiago parte hartu dute. Lehenengo aldiz, herritarrak eta teknikariak zuzenean alor guztietan gainera lan eta eztabaidatzeko aukera izan dute. Eredu izan da egia esan Gipuzkoatik kanpo ere Nafarroatik deitu digutelako, Nafarroko gobernuak eredu bezala jarri du partaidetza prozesu hau eta gure teknikariak han izan dira, pixka bat gure prozesu hau azaltzen. 40 proiektu baino gehiago pasa dira Tolosatzenetik, bertan sortuaz edo bertan herritarren ekarpenekin osatuaz 2017ko ekintza planean jasota daudenak. Aurrekontuetan, 2017an onartuko diren aurrekontuetan, Tolosatzen prozesutik jasotako proiektua kuantifikatu behar bagenitu, gutxieneko 400.000 euro zuzenduta daude proiektu horretara. Gainera, lehenengo aldiz, eta hau bai izango dela partaidetza prozesuak eman direlako lehen ere udal honetan, eta herri honetan, baino lehenengo aldiz, gardentasuna eta kontu ematearen konpromezua betetzeko, proiektuaren jarraipenak egiteko aukera aurrikusita dago. Plan estrategikoa landu da beraz, eta onartuko dute 2017 urteko hasiera horretan. Aspalditik dago abian jarrita baita ere Amarotzen auzotarren ekimenez eta udalak babestuta partaidetza prozesua. Datorren urteren hasieran finkatuko dute bertako auzokideek ze proiektu nahi dituzten garatu eta proiektu horiek garatu ahal izateko kreditu bat ere jasota daukagu aurrekontuan. Datorren urtean Tolosatzen proiektuak erronka bezala badauzkaia gai batzuk erabakita eta helduko diote bai balioen gaiari, ze baliotan oinarritzen den edo oinarritu nahi dugun gure herria eta desadostasunak nola kudeatu, ez? Azken finean, udal honek herriak dituen lehentasunak betetzeko aurrekontu bat da, ez da kasualitate bat aurrekontu hau. Kausalitatez eginda da lanaren askoren ondorioa delako plangintza batekin,
legegintzaldi hasieran esan genuen eta betetzen ari gara, ez? Lehentasunak askotan aipatu ditut, baina nik uste dut merezi duela, ez? Eta errepikatu ingo ditut. Tolosako ekonomia eta enplegua suspertzea, gizarte zerbitzuak bermatzea, Tolosak behar dituen azpiegiturak kudeatzea, gure kultura eta hizkuntzaren defensa egitea eta gobernu ona eta parte hartzea ardatz bezala hartuta. Aurrekontu koherente bada, egingarria da, Tolosarren beharrei erantzungo diana, Tolosako etorkizunareko oinarriak jartzen gabiltza, planifikazio bati erantzunez, aurrera begirako planteamentuak eginez. Beraz, aurrekontu honen onarpenarekin lehenengo urratsak egiten gabiltza etorkizunari begira, Ambizio osoa delako udal talde osoaren elkarlana beharko dugu, bai teknikariena, bai arduradun politikoena eta bai herritarrena ere. Beraz, ilusioz, gogoz, Ainoari begiratzen diot, ze aurten Ainoak egin duen esfortzoa aurrekontuak osatzeko garaian izugarria izan da. Baita ere partaidetza prozesuak suposate du udal teknikarientzako lan gehigarri bat oso importantera eta guztiei eskerrak ematen dizkiet izan duten prestutasunagatik bilera guztietara joteko eta lan gehigarri hori egiteko, ez? Beraz, besterik ez daukat esateko, ez dakit bozketara pasako gineke? Bai. Argitze aldera, eta nahi bali mazue guain argitzea jazua, bestela beste momentu baten, baina iaz esandako gauza bera esan dut aurten ere, eta zure interbentzioako latz ez dit argitzen zaipatu dituzu, eta ez dut daikiten, 2016an zehar indituzuen ikerketen ondorioz, zenbait ekintza proiektu planifikatuko dituzuela, eta ingo dituzuela 2017 ez dut daikiten, baina ez daukate isladaik aurrekontutan. Bakit, elosegi eta bestelako proiektua bezala kreditu aldaketetan sartuko dituzuela ados, baina gaur aurrekontuak aigea baloratzen, eta zuen, ez, azkenen eredu arteko talka da, ados, zuen eredua da, iteitegu aurrekontu, jasotzeia, eta gero etorrikoia kreditu aldaketak, ados, gu esaten egiana da, gure ustez, aurrekontuek urte osoko plangintza orokor bat jaso behar dutela. Eta aipatuzu, 400.000 euro izan diela ekintza tolosatzenen ondorioz isladatutako 26 milioi eurotako aurrekontu batean. Orduan, pixkat horretik nioen, zein dira proiektu berritzaileak, zein da proiektu berritzailea merkataritzan, zein da proiektu berritzailea garapen ekonomikoan, zein da proiektu berritzailea kulturan. Nik, aurrekontuak ikusita benipein, ez da islaik proiektu berritzaile horienak. Ez dut esaten gero gauzatuko ez dian 2017an zehar, eta espero dut gauzatzea, baina aurrekontutan ez dute isladaik, eta hori da, iaz EH Bilduk esantzuna, eta aurten ere esateuna, beste gabe. Bai, ez dut errepikatuko dana berriz, nik uste dut adierazi detela eta horri ere erantzun dio dela, baina urte osoko plangintza egiten da aurrekontuak dituzun sarrera irteeran arabera, ez? Gero kreditu modifikazioak hortarako daude eta erabili behar dira, guk erabiliko ditugu, guk erabiliko ditugu. Azterketak nik aipatu dituen azterketak pixkat aurrikusita daudenak etorkizunari begira, aurrekontuan badaukate islada. Ez inbertsioaren kapituluan, bigarren kapituluan uste dut, kapituluak Begoñak menperatzen ditu hobeto, baina aurrikusita daude eta bere diru partida badaukate. Danak, nik aipatu ditudan guztiak. Mantenimenturako xehetu horiek orain arte saltzen ez direnak sartuta daude baita ere. Orduan, ez zazu esan ez daudela, porque egon badaude. Honekin bukatzen dugu eta ia bozketara pasako gineke. Bai, ados daudenak, beso altxa, azten ditu, beraz, onartutzat gelditzen dira aurrekontuak. 10. puntua, erabateko eta aldi baterako dedikazioz aritu behar dutenen korporazioko partaideen ordainsariak xedatzea. Batzordetik pasada diktamena, honela dio, 2015ko uztailaren 15ean udalbatzak erabateko dedikazioaz aritu behar duten karguak eta ordainsariak onartu zituzten. Bertan, alkatea eta alkate ordea liberatu ziren. Momentu honetan, urte terdi pasa ondoren, udal gobernuaren beharrak eta dedikazio gehitzen joan dira, horregatik udalaren beharrei aurre egiteko, beharrezkoa ikusi da udal gobernuko beste bi zinegotzien liberazioa gauzatzea, bata egun osoz eta bestea 140ko dedikazio partzialarekin. Beraz, diktamena da 2017ko urtarriaren batetik aurrera bi liberazio berri onartzea honako ezaugarriekin.
liberazioa, dedikazioa esklusiboa ehun osoz, lanaldiarekin eta 52.500 euro gordin urtean jasoko dituela. Bigarrena, liberazio ehuneko 40 lanaldiarekin, dedikazio partzelaz eta 17.500 euro gordin urtean izango dira. Inork zer adierazi nahi du? Ados daudenak? Bai, pixka bat argitzearren, planteatu direan liberazioak orain da gehien bat ikusten degulako eta aurrekontua onartu berri dugu orain hartzen ari garen lankargarekin sailak eskatzen duelako dedikazio hori eta berrikuntza bat baita ere gaur onartzen dugun horrekin da udalegeak ahalbideratzen dula oposizioak liberatu bat izatea, horrela adostu genduen hemen ordezkatuta gauden alderdi guztia gainera eta horretarako kreditua ere jasotzen dela partida honetan. Ados daudenak? Abstención? Hamaikagarrengo puntua mahai gainean usteko eskatu da. Zu pixkat esplikatu zergatik. Bai, mozio hau ez da kentzen bere edukiaren gandik, horrekin edukiaren gandik bat gatoz, baizik eta lehendabizi herriko talde eta eragileekin lanketa bat egin nahi dukulako. Horregatik atzera bota dugu eta lanketa horrein ondoriok ikusi eta gero eta orduan aurkeztuko dugu edo ez. Pixka bat, aste honetan egon naizelako zutaniko arduradunekin, pixka bat 2016 urteko balantzea egiteko, egia esan, begi honez ikusi zuten Kristianek aurkeztutako mozioa eta beraiek ere eskatu zuten lanketa hori egitea. Beraz, mila esker Kristian. Bai, gure aldetik ere, postegia onartzea, gauzak aurkeztu horretikan agian egokiena dela eragileekin hitz egitea, batez ere beste guztia ondo daolako, baina oso plan orokorrean gelditzen dalako eta agian zehaztasun gehiagokin ere iritsi daitekelako. Ordu nola, orain ez dagoen eztabaidagai bere hortan utziko dut, baina bai iruditzen zaigu mozioak ez diala demagogia egiteko aurkeztu behar batez ere gaia jorratzen den talde bat egonik, ez eta oposizioa impresionatzeko, zatik hori pixkat friboloa ere gelditzen da, kontutan eukita ze gaietaz ari garen. Eskerrik asko. Beraz, bozkatu egin behar da, mahai gainean norbaitek eskatzen duenean, beraz, bozkatzen dugu mahai gainean ustea. Ados daudenak? Hamabigarrengo puntua da poliomielitizak jota izan ziren eta gaur egun ondorio berantiar edo postpolio sindromea jasatzen ari diren lagunentzat sostengu mozioa. Hor banatu zaizue, mozioa. Ez dakit honen inguruan zerbait esan nahi dizuten? Postpolio sindrome gaixotasun arraro eta mintsu bat da, eta horregatik sindrome hau jasatzen ari direnen alboan egon bar gara, gure babes eta lagun oso emanez, eta horregatik mozioarekin bat egingo dugu. Bai, Bilduren aldetik ere bat egingo dugu, bere garaian, ikusten da legebiltzarrean agerraldi bat egin zuten, batzordean, horren ondorioz, justu alderdi sozialistak eta talde sozialistak eta Bilduk aurkeztu eta gero baita ere EAJ atxikitu zen, ez legezko proposamen bat aurkeztu zen, bat egingo dugu, eta jakin dadin ere, gaiak ere badu baitu bere ondorioak ere, eta Bildutik ere legebiltzarrean jarraipen bat egingo da, hartu diren konpromezuen ebaluaketak neurtzeko. Beraz, baiezkoa bozkatuko dugu. Pixkat, jendeak ere jakin dezan zertaz ari garen, ez? Euskadiko Polio Elkarteak mozio bat aurkezten ari da hainbat udaletan, eta Euskadiko Polio Elkarteak bultzatzen duen mozio honek poliomielitis gaixotasuna bizi izan zutenei eta gaur egun ondorio berantiar edo postpolio sindromea
bizi dutenei babesa eskatzen diogu eta ematen zaio mozio honen bitartez eta laguntasuna, ez? Eusko Legebiltzarreko alderdi guztiak adostu zuten, gaitza hau pairatzen duten gaixoen egoera hobetzen laguntzeko hainbat pauso emateko eskatzea, bai Espainiako gobernuari, gizarte segurantzari eta osekaditzari. Hori da esaten dena mozioan, beraz, bozketara pasako Bai, gineke. ados daudenak, esaltza. Azkeneko puntua, galde erreguak. Arratsaldeon. Bueno, mai hontan behin baino gehiagotan izan dugu izpide errefuxiatuen gaia. Behin baino gehiagotan eskatu dugu errefuxiatuen harrera politika egoki eta bidezko bat egitea beharrezkoa dela. Errekamatu diogu okerez bagaude bai Espainiako gobernuari, bai Europako Batasunari. Eta, bueno, ikusi dugu erreklamo horrek ez duela ondorio handirik izan. Eta atzo Euskal Bi herritarrek gizarte zibiletik desobedientziekin bat biderazututen Grezian. Nik uste helburu argi batekin nolabait gaia berriro ere mahaien gainean jartzea eta nolabait salatzea Europak egiten dituen politika desegokiak alor horretan. Seguramente kontziente dira egin duten ekintza beraientzat ondorio batzuk izango dituela eta gure aldetik behintzat elkartasuna adierazi nahi diegu. Eta ez bakarrik elkartasuna, baitan miresmena neurri batean, azken finean ekintza horren ondorioa kalarriak izan ditezke beraientzako eta bere asmo bakarra zenean problema hori, arazo hori mahai gainean jarri eta nolabait gizarte honetan piztu berriro demanda hori refugiatuak Europar harrera egoki eta bidezko bat behar dutela. Hortaz gure elkartasuna eta gure miresmena. Ez, bueno, berriz Ibai Iriarte zoriondu, ez? Uste tokatzen dela, ez? Kategori berri batean sartu da, beraz zorionak Ibai. Eta, bueno, 2017 urtea bultzaka dator, ondo bukatu urtea danak, eta hobeto hasi berria.